Pasaiako badian gaude gaur, hamarkada luzetan agintari politikoia guztiek eta instituzio gehienek abandonatuta daukaten gune batean. Pasaiako badiako auzolagunek behar duten entzungo dituzten ordezkari politiko eta instituzionalak dira. Beraiekin batera bizi eta lan baldintzak hobetzeko eta proiektuak landuko dituzten ordezkari politiko eta instituzionalak beraiekin batera lan egiteko. Eta hori bakarrik lortuko da Madrilen ezkerreko soberanisten ordezkaritza indartsua izan da. Eta ni sinetsita nago hori horrela izango dela. EH Bilduk Madrilen ordezkaritza indartsua izatea da herri honen eta euskal herritar guztien interesak defendatuko direnaren berme bakarra. Etengabe esaten ari gara egun hauetan horrela izango delako. Espainiako estatuko soberanista aurrerakoiekin egindako akordioari esker asko izango gara Madrilen. Asko eta asko izango gara eta horrek baino garrantzi handiagoa duena erabakigarriak izango gara. Egiazko demokrazia lortzeko erabakigarriak izango gara herri eta euskal herritar gisa ditugun eskubideak errespetatzeko eta justizia sozialean eta lan eta bizi baldintza duinetan oinarritutako jendartea eraikitzen joateko izango gara erabakigarriak.